Txekiar Errepublikan, Alemanian, Ameriketako Estatu Batuetan edo Argentinan, adibidez. Euskara eta euskal kultura ikasteko aukera dago. Pertsona hauek guztiak euskarako eta euskal kulturako irakasleak dira. Honetaz gain, euskaitik kanpo gure hizkuntza, gure ohitura eta gure aberastasunaren enbasadore ere badira. Etxepar Institutuak duen irakurle programaren kide dira. Aritzek Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan klaseak ematen ditu. Zergatik hartzen dituzten ikasgai hauek, motiboak izan daitezke asko, baina lehenik eta behin zen nuke kuriositate bat dagoela bai hizkuntzarekiko, berarekiko, baina baita ere Euskal Herriarekiko, ez? Nola baiteko jakinmina eta hortik abiatuta sartzen direla abentura txiki honetan, ez? Ainarak, Txekiar Errepublikako Breno hiriburuan. Orokorrean aukera polita iruditzen zaie, ez? Gaina zute ez dakite ez euskerari buruz. Horrek ez jakin, jakimina horrek ez bultzaturik, ez daukate zer ikusirik Euskal Herriarekin, ez euskerarekin, batzuk agian bai, ez, baino oso gutxik. Eta beraien hizkuntzarekin ez du zer ikusirik, normalean nire ikasleek beste hizkuntza germanikoak ikasten dituzte, frantsesa edo espainola, gaztelania. Baten bat ingelesa ere bai, ez, baina berez beraien ama hizkuntza txekiera da, ez, hizkuntza eslabia bat, orduan jakimin horiek, ez, Europak hizkuntza bat, ez, Brenon ikasteko aukera dute, hori, ez, aukera, berez ikasle gazteak dira, ez, hogei hogeita bat urtekoak, ikasleak, filologoak, ez. Mikelek Berlinen egiten du lan. Etortzei orokorren interesak atelako. Izane, hasieran ez dakite ezer edo ia ezer Euskal Herri buruz, eta gaztelagu klasetan itzen izan diete Euskal Herri buruz, edo euskera dala, bakite badaula hizkuntza bat induroparra ez dana, eta dakate interesoin nolabait horri buruz gehiago jakiteko. Hoi alde batetik, bestetik, etortzei ikasle baitare zertxo ez dakitenak, laguna azkatenak Euskal Herrin, eta asko entzutenak Euskal Herri buruz, edo familia dala, edo lagunak esan bezala, eta goak atenak Euskal Herri buruz gehiago jakiteko. Ana Madrilkoa da, ikastea eta ezagutzea merezi duen hizkuntza batek erakarri zuen bera. Orain dela 20 urte, lehenengo aldiz etorri nintzen Euskal Herriara oporratara. Eta egon nintzen herri batekin, asko hitz egiten dute euskeraz, eta lehenengo aldiz entzun nuen hizkuntza. Eta urte batzu gehiago pentsatu nuen zer eta asko gustatzen zait Euskal Herriara ikustera joatea oporra pasatzea, zerbait jakin beharko nuke. Eta horrela hasi nintzen, orain dela uste dut 15 edo ez dakit. Gutxi gora bera 15 urte, baina egin nuen bakarrik 3 urte lehen. Eta gero utzi nuen ikasketak eta beste gauzak egin nuen, eta pentsatu nuen Madrilen gelditzea, eta beste gauza egin nuen, eta euskaraz pizka bat ahaztu zitzaidan. Eta justo iaz, pentsatu nuen gustatuko litzaidake hemen etortzea bizitzea, eta berriro hartu nuen nire ikasketak, eta berriro hasi nintzen iaz. Anak oporrak aprobetsatzen ditu Lazkauko barnotegi batean euskara ikasteko. Geure hizkuntza eta gure kultura hemengo ikasleekin eta atzerriko hiriburu eta herriko ikasleekin ere partekatu du. Madrilen bere egunerokoan zailagoa dena. Irakurle sarearen programa 2004an hasi zen, orduan politika linguistikoaren barnean zegoen. 2010-etik aurrera Etxepar Institutuak kudeatzen du. Irakurle deitzen diegun horiek dira bereziki irakasleak, dira unibertsitate mailako irakasleak. Suposatzen da, hemen behar dutela euskal kulturaren ikuspuntu zabal bat, atzerrian emango dutela, tokian tokikoari kasu eginez, kanpotik Euskal Herrira begiratuz, egin behar dute lan bat diplomatikoa dana baita ere, saiatu behar dute bertako irakasleekin harremanak izaten, orduan irakurle bat ez da irakasle soil bat. Da, euki behar du xarma bat, erakarri behar du jendea, ikerketa saretan sartu behar du, unibertsitate mundua ezagutu behar du, ez? Programa aurrera doa eta oraindik bide luzea du.
katedrak ere sortu ditugu, eta guretzako hori lehentasun importantea da. Zer da katedra bat, Etxepare Institutuan katedra bat, zer da guretzako da? Irakasle espezializatuentzat edo artistentzat egonaldiak izango dira unibertsitateetan irakatsiz. Orduan, bat Koldo Mitxelena katedra da, University of Chicago, nahi zuzen, hizkuntzalaritzat euskal ikasketak oroak, landuko dituen katedra bat izango da, eta bestea City of New York University, hau da CUNY delako hortan, graduate centeren New Yorken beste bat, Bernardo Atxaga katedra, euskal hizkuntza eta literaturara bideratutakoa. Orduan, bueno, ari gara zabaltzen, ari gara behar berriei aurre egiten, pozi gaude, eskaera asko ditugu, ezin ditugu danak erantzun, baina nik uste irakurle programak etorkizun handia duela. Gure hizkuntza eta gure kultura gero eta gehiago zabaltzen ari dira mundura, gero eta gehiago dira ezagutzen gaituztenak eta guri buruz gehiago jakin nahi dutenak.